1984a mugarri izan zen Europako herri eta hirien historian. Rio 82 lurraren gailurraren erreleboa hartu baitzuen Europak. Jasangarritasunaren alde jarduteko deia egiten die toki erakundei. 10 urte geroago, 2004an, Alborgeko konpromisoek toki jasangarritasuna zer den definitu zuten. 2016an, Euskal Adierazpena iritsi zen. Han deskribatu zen jasangarritasuna udaletan nola gauzatu. NBek garapen jasangarrirako jarriak dituen helburuak betetzeko eta Parisko hitzarmeneko konpromisoak ere betetzeko. Euskadin toki esparruko bikaintasuna funtsezko 5 faktoreren batura da. Estrategia, eraginkortasuna, transbertsalitatea, parte hartzea eta jasangarritasuna. Faktore horien guztien arteko oreka aitortzen du Euskadiko udalerri jasangarrien sariak. Beren politiketan jasangarritasunaren irizpidea erabiltzen hasi diren udalerrien artean, Amurrioko udala aitzindaria ageri da nabarmen. Alkatetzak politika horiek sustatzen ditu eta jasangarritasuna nortasun ikur izatea lortu du. Konpromiso politiko hori hartzeaz batera, hainbat teknikari finko jarri dute berariaz lan hori egiteko. Biodibertsitatea, landa inguruneak duen garrantzia, eta ark hiri ingurunearekin duen erlazioa eta klima aldaketa dira, udalerri hau lantzen ari den alorrak. Amurriok gogo bizia du berrikuntzarako. Udalerri hau txikia izanagatik ere, aktiboa da proiektu pilotuetan eta Europako proiektuetan parte hartzen. Nazioartean ze edadura duen esploratzen uzten baitiote. Gaur egun, tokiko 3. ekintza plana ezartzen ari da, 2014-2020. Udal kudeaketa planifikatzeko erreferentzia tresna bat da. Ekintzak sistematikoki aurrekontuak egiteko prozesuetan jasotzea dakarrena. Urte hauetan, Legazpiko udala, irmotasunez eta etengabe aritu da jasangarritasun politiketan. Aipagarria da, zein kalitate honekoa den bere tokiko ekintza planaren urteko kudeaketa eredua. Bertan ditu planaren exekuzio mailaren ebaluaketa, tokiko jasangarritasun adierazleen kalkulua eta ekintzen programazioa. Garrantzi handia ematen dio Legazpik, etorkizuneko ekintzak programatzeari. Ekitaldi bakoitzean itxi egiten du urteko kudeaketaren zikloa eta hurrengo ekitaldean ze ekintza egingo dituen proposatzen. Horren bestez, udalerria aitzindaria da Euskadin. Gipuzkoako udalerri honek plangintzarako eta kudeaketarako berariazko tresna batzuk garatu ditu. Politikak exekutatzeko eta tokiko ekintza plana betetzeko lagungarri, honako gai hauetan besteak beste. Mugikortasuna, erosketa eta kontratazio publiko berdea, edo kontsumo jasangarria. Legazpi 2030 klima aldaketa eta garapen jasangarrirako estrategian jasota daude esparru horiek guztiak. Estrategia horrek klima aldaketari heltzen dio, bai hartara egokitzeko, bai ura leuntzeko. Tolosa da udalerririk aurreratuena langile guztien koordinazio eta inplikazio teknikoan. Barruko egitura egonkorrak eta parte hartzekoak ditu eta horren bestez aitortza hau merezi du 2. urtez jarraian. Gainera, eskualde ikuspuntua ere badu eta Tolosaldeko gainerako udalerriekin koordinaturik aritzen da. Tolosak badaki bat gehi bat, 2 baino gehiago dela.